iragarri dizuegu ostiral honetan, hilaren 23an, Urnietan, Xaro Berteskenikoen zentroan, izango den jardunaldi berezi bat, udalerri aktiboak izenekoa. Udalerri aktiboen jardunaldia sustatzeko batipat Eusko Jaurlaritzako osasun publikoko saila izan da bideratzen duna, eta bertan, goiz guztiko saio bat izango da, goizeko 8:00 hasi eta eguerdiko 2:30 bitartean, nahiko konpromituan, nahiko hitzlari edo kere emango zaie hitz egiteko, eta bakoitzak azken urte hauetan bizitako esperientziek kontatzeko edo kontrastatzeko aukera izango da. Horrekin lortu nahi dena da baita ere, abian, orain dela gutxi abian jarri diren proiektu ere bultzada eta indarra ematea, eta era berean eskualdean oraindikan jarri gabe dauden hainbat proiektu martxan jartzeko bide ematea edo gonbitea luzatzea edo osasungintzarekin edo jarduera fisikoa sustatzeko zerikusia duten erakunde edo elkarteak ere gonbidatuta daude parte hartzeko. Nahi dugu isla bat izatea zer egiten ari geran, transversalitate horretan gero eta gehiago lan egin behar geun talde desberdinak, bai udalak, bai osasun publikoa, bai osakidetza, bai hezkuntza sailak, gaur egun ez dago bakarrik lana egiterik. Jardunaldi hori nahi du izan pixka bat, isla bat zer egiten nahi geha, eta Mikelek esan bezala, beste herri batzuei gonbidatu karrontan o movimentu hontan pixka bat barneratzea eta zenbat ekintzak parte hartzea, baina esan duen bezala, danon arten transversalia landuz.